Eusko Jaurlaritzako Natura Ondare eta Klima Aldaketa Zuzendaritzaren laguntzarekin UNESCO etxeak Urdaibai Biosfera Erreserban praktika trebakuntza egonaldi egiteko ordainpeko 2 trebakuntza beka berriz eskainiko ditu urte honetan. Bekaren bitartez, ahotsa eman nahi zaie gaztei euren lurraldearen antolakuntzan eta aldi berean Biosfera Erreserbak kudeatzeko eta garapen jasangarria sustatzeko trebakuntza eskaini nahi da. Beka honen bidez, 8 hilabeteko trebakuntza praktikoa jasoko da 2021ko maiatzaren batetik abenduaren 31ra lanaldi erdian. Urdaibai Biosfera Erreserbaren zerbitzuan egingo da egonaldia Ekoetxea Urdaibain, Busturian. Ian 450 euroko soldata gordina jasoko dute bekadun hauek. Hautatutakoek jarduera hauek egin beharko dituzte besteak beste. Egonaldian zehar, bekaren barruan antolatutako jardueretan parte hartu, solasaldi eta mahai inguruetan besteak beste, Urdaibai Biosfera Erreserbaren zerbitzuan martxan jarritako proiektuetan parte hartu eta bekaren amaierako txostena idatzi. Interesa dutenek, honako ezaugarri hauek izan beharko dituzte kontutan. 18 eta 30 urteko adina izan, adintarte hori beka hasten den egunean izan behar du, hau da, maiatzaren batean, prestakuntza edo esperientzia turismoaren edo ingurumenaren sektoretan, euskara eta ingeles maila ona, motivazioa eta komunikatzeko gaitasuna. Lehentasuna izango dute Urdaibai Biosfera Erreserbarekin lotura duten pertsonek, bizilekuagaitik, lanagaitik, ikasketengatik, egindako ikerketengatik edo Urdaibaiko elkarte bateko kide izateagaitik. Baita langabezian daudenek ere. Hautagaitza aurkezteko mezu elektronikoa bidali beharko zaio UNESCO etxeako nekane biotari, n.biotaabildua.unescoetxea.org helbidea. Urdaibai beka izenburuarekin. Mezu horretan, kurrikulum vitaea, motivazio gutuna, Urdaibaiko Biosfera Erreserbarekin lotura ziurtatzen duen dokumentua, eta langabezian egonez gero, hori ziurtatzen duen dokumentazioa bidali beharko dira apirilaren 6aren aurretik, hautagaitzak bidaltzeko azken egunaren aurretik. Informazio gehiago nahi izanez gero, begiratu UNESCO etxearen webgunean, irubebikoitza.unescoetxea.org EU.